pixkanaka. Que se para. Juhu. Hoy me harás que quieras, me con tus, botarás. Oso ondo jauzi naz bestela,
Sortzi. Bai. Arduaren kulpazta izango, ezta? Lau eta mabost. Beitu, Baraibar, 6,8, Lekonberri, sortzi. Sortzi, gehiago, hamar, hamaika. Bai. Malo. Hala, animo pues. Kontuz badenekin, Eta zebrabideekin, semaforoak, tunelak. Orain, 4 kilometro pista. Errepide, igo duguna. Poliki. Kontuz hori! Bizikletak aparkatu dut. Kontuz hor! Juanjo, eskerretik! Juncal! Bai.
hor justu bai. Frenatu gutxiago. Frenatu gutxiago. ¿Cuántos, ¿Cuántos son? Suave, suave. Atera, atera kanpora, atera, atera. Horro beto frenatzen du. Suave, suave. Bai. Ez, hor geldira salto bat dagoelako, jenderi esateko eskerretik pasatzeko. Baina, justu. Bai. Orain badago, gero, hemen... Estrenatu duzu? Ja. Estrenatuta? Agian ez zaiteko, hemen azten da kristea aldapa, da kristola aldapa goretzen. Bai. Gero, eta gazten da pementozko, Bai. eta dago alako zulo bat, Bai. surko bat. Igaz behi batzuk egon ziar justu gainera erdien. Baldin Ja basoaz baldin fuerte, badaude, estrenatu du, cariño. Bai. basoaz fuerte, gero mozkion, Bai. Ezeren da. Ipurdia irean dakozu, ia, Apurtuta dakozu hori. Vale. Hemendik. Belarretatik. Bai, ondo dago.
Kontuz, Eta hor beste bat. Eta hemen beste bat. Kontuz, beba. Ana.
buelta bat emoten. Hori da. Gaur enukan beste plan hobeagorik eta bilu. Onera.